Egunon, eskerrik asko etortzeagatik. Bueno, bagu, Arrigorriaga institutotik gatoz. Manuel Abierto, matematika irakaslea, eta Eugenia Grijalbo, biogeokoa. Aurten, biok egon gara mintegi kooperatiboan. Guk ikastetxean, astean behin badaukagu koordinazio ordua, eta, bueno, ba, 70 irakasletik, ba, 8 pertsona gaude, voluntario, eta bera eta biok aurten egon gara DBH 3. mailan. Eta erabaki dugu proiektu bat egitea elkarrekin. Hobeto esan da, bi proiektu izan dira. Bera garatu du segidak matematika naturan, eta ni garatu dut erliebearen modelatzea. Berak egin zuen site bat honetarako, eta nik kopiatu diot formatua, eta egin dut ba, geologian, ez? Proiektu bi hauek kooperatiboak dira. Ez gara sartuko, baina begiratu aldituzue gero, publikoak dira dokumentuak, eta handaude rubrikak, handaude lanaren zehaztapenak, talde planak bebai, eta guk aurkezpen honetan zentratuko gara aspektu kooperatiboetan, ez? Talde plan bakarra egin dugu, ze eremua lantzeko, eta horrela indartu nahi izan dugu taldearen funtzionamendua. Ez bakarrik matematika eta biogeoko edukinak, baizik eta taldeak berak egin behar duen hausnarketa eta taldearen funtzionamendua oso garrantzitsua dela lantze eta baita ikaslek honetaz jabetzea. Orduan, ikastetxean hau hasi ginen lantzen aspaldian, 2009 hartu genuen formakuntza, etorri ziren bikeko jendeak, eta abian jarri ginen. Urteekin hobetu dugu, baina oraindik zeremua hobetu behar dugu. Zergatik, bat talde kooperatiboak urrian adosten ditugun arren, klase bakoitzeko irakasleon artean, eta lehenengo aurrebaluazioan aurkezten diren arren, benetan talde planak berandu egiten ditugu, urtarrilaren aurretik, eta oso jende gutxik egiten dut. Orduan, nire ustez, eta hau da nire zatia, gero Manuelak hitz egingo du ebaluazioari buruz, zailtasunak datoz hiru aldetatik. Bata da, hausnartzeko ohitura ezagatik. Asko postuna ez eskolako aurkezpenean ikusten, ba hemen gaudenok garrantzia ematen diogu pues horri, ez? Hitz egiteari, gauza xume horri, baina horretan eraikituko delako ikasketa kooperatiboan. Bueno, ba hori ez dago, edo guk eraiki behar dugu hausnartzeko ohitura hori. Eta hori da lehenengo zailtasuna. Bigarrena edo beste bat da, ba, dinamikak eta egiturak egitea noizbenka erresa da, baina sistematizatzea ez da hain erresa. Orduan, urteak daramatzagun arren, pues, sistematiko izan behar gara, buru gogorrak nahi baduzue, ekinak eta itxaronpetsuak, ez? Eta hori ere guri dagokigunez, ba, zailtasun bada. Eta beste bate da talde plana berak betetzea. Zein formato, zein txantilloi, zein momentutan bete, garrantzi emon, lehentasun emon, pues horri, ez? Eta ikasleak lagundu momentu horietan. Orduan, aurkeztuko ditut zein txantilloi eta erabiltzen ditudan, eta erabiltzen ditugun mintegi kooperatiboan gaudenok ba zailtasun hauei aurre egiteko. Hausnartzeko ohitura ezartzeko edo ba taldeak sortu bezain pronto galdetegi bat pasatzen diegu. Sumea, baina gero konturatu naiz kompetentzia Veronikak aipatu dituen hildotik dijoala, hau da
Taldeei galdetzen diegu ea zer egiten duten ondo, ea denok egon diren adi, ea galdera batzuk. Eta holan, haiek errez galdetzen dizute, galdetzen dituzte, eta holan bagoaz, pues, metakognizioa ulantzen, ez? Taldean ikusi genuen gero, hobezela kuantifikatzea bere jokaera, ez? Orduan, bueno, arazo konstantea izaten da erderara jotzen dutela gaztelania, eta orduan euskeraz, ba, lehenen gosnarketa da, euskeraz egiten duten, zenbat, noiz, bale. Eta gero, aldatu genituen iten batzuk, bueno, pues, esperientziak erakusten diguna zertan fijatu ahalgat diren ikasleak, ez? Oso errez erantzuten dute, honetarako, bizpairu aldiz egin behar da egitura kooperatibo, esan nahi dut, ja, martxan jarri, egiturak koesio lantzea, aurrera goaz, urrian gaude, egiturak hasten gara egiten, azaroan ja, galdetik egin dezakete. Nik askotan taldeetan gure, irakasle batek bakarrik egiten du kooperatiboa. Batxutan bik, suerte handia izan dugu aurten, eta aprobetsatu dugu zeremu plan bat bakarrik egiteko. Baina normalean batek egiten du. Horren esaten dut, claro, guztiok egingo bagenu, irakasle guztiok egingo bagenu, pues bere arinago egin dezakegu, egin genezaken galdetegia. Batek bakarrik lan egiten badu, pues hiru saio astero, astean behin lan egiten du normalean nik kooperatiba edo 15ean behin, ez? Bale, ba, bai, ez baina ikusi nahi duena. Bale. Aldatu genuen eta ze zailtasun izan dituzten, nola konpondu dituzten eta ondorioak eta iradokizunak botatzea ikasleek eta baita hemen bere sinadura ipintzea suposatu du aurre pauso bat. Ikasleek konpromiso txiki bat edo gutxienez personalizatuta bizi personalizatu dute galdetegia eta bueno, ba ikusi dute hau serioa dala eta ipini behar izan dute barnetik zehozer, ez? Vale. Egituren sistematizazioa borondotean dago. Horrez dago txantillorik. Horrez indizuet eskatu, ba hau horrela konpontzen da, pues ez, hori konpontzen da ekina izaten eta sinisten honetan, besterik ez. Baina honek, txantillo txiki honetan ikus daiteke, nola, ikaslek bete aldute azkenengo 5 minututan, esan ez, bale, hemen, ez dakit ikusten den, A, B, C, D, F, G, izango litateke, galderak, edo aspektuak haiek. Adiegona, ez ulertu dut eginkizuna, besteen lan errastu dut, ez, besteon iritziak onartu ditut, bai, ez. Vale, bueno, pues hemen data ikaslea beteko du zutabe bat, laukoak baldin badira taldeak bakoitza bere zutabea eta hemen daukagu 5 egunetan betea izateko. Honek laguntza ematen digu, bueno, pues erregistroak eukitzen, ez? Eta bueno, baia talde plana egingo dugu. Talde plana aurten hasi gara urtarrilan, barkatu. Urtarrilean eta guk erabiltzen dugun eredua ba hau da, ez? Finkatzen ditugu guk kargu bakoitzaren bete beharrak, ikasleek irakurtzen dute bete beharrak eta gero bere izena ipintzen dute, eta eskatzen diegu rotatzea. Gu saiatzen gara urrian esartzen ditugun taldeak ez aldatzen. Nire eritziz, zenbat eta denbora gehiago, krispazio handia askoz ez, eta hori oso, oso mamitsua da gero arazoa konpontzeko. Aldatzen badira, arazoak ez dira inargi ikusten. Eta mantentzen badira, naiz eta protesta asko jaso, saiatzen gara ez aldatzen. Eta aldatzen badira, guztiak aldatzen. Bueno, ba, kasu honetan, haiek atera behar dituzte helburuak, taldearen helburuak. Eta honetan
estrategia bat erabiltzen dugu. Galdetzen diegu ikaslei, zer ez duzue guzti ondo egiten zuen taldean? Ordun haiek, pues ondo, guk ondo egiten dugu, ondo, orokorrean ondo egiten dute, ez daukate arazorik, bale, orduan, botatzen diegu galdera batzuk. Eta, bakoitzak hartzen ditu, nahi duen, galdera horietatik, taldean gertatzen dena. Adibidez, euskeraz eta gazteleraz aritzen zarete gehien bat. Demoraldetik garaiz egin dira ariketak. Baten bat isilik dago, hau egiten da beti, egitura kooperatibo erabili den egun batean, ez urrengo egunean. Egun horretan, fresko ukitzeko nola jokatzen dute. Orduan ikasleak, zailtasunak detetatu bezain pronto, jaba daude helburuak. Onak ez diren aspektu horretan, hori izan beharko zen helburua. Bale ba, helburuak finkatzen dituzte, eta batzutan, helburuak finkatzen dute, eta orduan, urrengoa da, helburu horretarako bakoitzak bere partetik zer ipini alduen. Orduan, taldearen helburua baldin bada garaiz amaitzea lanak, ba, ikerrek ipini aldu, ba, txisterik ez botatzea, ze honekin lagunduko luke taldearen helburura. Ondo bereiztuta, zein diren taldeanen helburuak eta gero norberak zer ipini behar duen bere partetik hori lortzeko, ba, hor uzten da plana, jarraituko dugu, eta amaieran, ez dakit, hilabete bat, hilabete gutxi gora bera, bueltan, taldeak ebaluatu beharko du bere jokaera. Harin egiten dugun plana, ba, guk ez dugu tarteko ebaluaziorik, egiten dugu ja, azkena. Baloratzen dute, ea nola bete diren taldeanen helburua, kopiatzen dira eta erantzuten dituzte, eta gero konpromiso pertsonalak. Eta gero gure eritzia. Bale, batzutan, ikasleek ez dute egia esaten. Betetxearen betetzen dute papera, egunaren arabera, ez dira oso kritikoa izaten ondokoekin, behintzat edade honetan, ez dira usartzen pues, nork ez duen lan egiten, ez dute salatu nahi inor, tabar. Orduan, txantilloia erabiltzen dugu irakasleak talde guztien informazioa batzeko eta plana egiten den egunean eramateko gilara eta gu gure komentarioak idatzita hemen jakiteko ze helburu izan liteke talde lehenengo talderako egokiena eta ez ondo portatzea, laguntza emotea, pues igual lehenengo talde baten badakigu batek dominatzen duela eta bestek ez dutela parte handirik hartzen. Bueno, pues helburua izango esan, partaidetza ekitatiboa. Beste talde baten, pues beti ibiltzen dira berandu. Ez dute galdetzen zer egin behar duten, baina gero amaieran, ba, ez dakita zer egin behar duten. Orduan, horretarako helburua izan beharko esan, guk sugerituta, guk esan da, a ber, baina hemen, garaiz amaitzen duzue, bueno, pues, eta zer, helburu hori izan liteke helburu bat, orduan, hau da, gure laguntza emona izateko ikasle. Helburuak finkatu ezkero, pues ja, giro izan behar da lasaia egun horretan, hurbildu algara batzuei behintzat, esaten zen izan litezken bere konpromiso pertsonalak. Eta hori da, nire partetik, bueno, ba, komentatu nahi nizuena. Eskerrik asko. Urrengo atalak edo, guk aukestu nahi duguna da, ebaluazioa lan kooperatiboan, baina batez ere zentratzen koebaluazioa. Garatu ditugu bi proiektuak edo, eta proiektuak lan kooperatibo izan da tresna, zelan kudeatu, zelan egin, edo zelan aurreratu, atera aurrerak edo proiektu bat.
eta proiektuetan badago evaluazioa, koevaluazioa tarea moduan edo. Zer dela eta, ba, nik uste dut hor benetan lan egiten dutela lan kooperatibo moduan, eh? Ba, baldin badaude ba, tarea batzuk, proiektu batzuk ateratzeko, produktu bat atera behar dutela, aurkezpen bat edo, bere alazten dira banatzen gauzak. Eta hori da kolaboratibo, ez da kooperatibo. Baina sartuz gero, koevaluazioa, ba beste batzuen, beste talde batzuen lanak ebaluatzeko, horroia ezin dira gauza banatu. Orduan guztiok parte hartu behar dute eta guztiok erabaki behar dituzte ba, zelan ebaluatu bestenak. Orduan, koevaluazio hau eta autoebaluazioak ere iruzati tamanatu dituguek edo. Lehenengo koebaluazio izan da talde guztiek ebaluat egin dituztela talde guztien lanak. Zelan, ba, bueno, ba, tresnak izan dira lan guztia berez, lan guztiak ba, hemen proiektuan barruan ba, publikoa partekatu egin dituguk eta orduan lan guztiek ikasle guztiek ikusi dituzten ikasle talde guztien lanak hor konturatu dira eta bazekiten zelan egin duten bebai arro dauden hasi dira ja autoebaluak eta egiten. Gero berez lan hauek erabiltzeko, ebaluatzeko errubrikak hau eskuan izan dute proiektu denbora guztietan izan dute. Denbora guztietan bazekiten zer ebaluatekin egin behar zen amaieran, ba ez lanaren aurkezpenak edo edukiak zuzenak ala argiak izan eta gero azalpena zelan egin behar argia, kopipaztez izateak eta hori, honako informazioak hau da, zer da ebaluatu egingo dutenak haiek, besten lanak ebaluatzean hori jakin behar dute. Tresna horik egiteko modu ba, erraza, ba, galdetegi baten bidez. Galdetegi batean, ba, haiek hartu behar zuten zein taldekoa ziren, eta gero ja, errubrika berriro eskure izan da, bakotxak egin behar zuenak. Ba, hemen ere autoebaluaketa dagoa. Ba, lehenengo taldekoek ba, autoebaluat egin behar dute bere haiek egindako lana, eta gero ba, ikusita ba, hemen dik lanak edo, non zeuden hemen, ba, baloratu iten batzuen bidez, errubrika batzuen bidez. Hori lehenengo zatia, beste bat, apur bat sakonago egiteko koebaluazioa, ez bakarrik ja ebaluatu apur bat ez gainetik, baina baloratu lanak zuzendu bebai. Zuzendu behar zuten eta kasu honetan talde bat arduratu egiten zen beste talde baten lanak, zuzentzeko eta ebaluatzeko. Horretarako kasu honetan ebaluatzeko tresna berriro izan da errubrika bat, hemen agertzen denak edo, eta hor desberdintasuna, bueno, ba hemen modu heltzeko zen, ba lehenengo taldeak bigarren taldearen lanak ba zuzendu eta ebaluatu egin behar zuen, horretarako partekatu egin genuen edo ba bi, bueno, hiru zati dira, kasu honetan zuzendu egin behar zutenak eta ba, hauze, onako lanak dira, Hau, eta hemen kasu honetan matematika proiektuan, kalkulo horri baz, lan erabili dute, eta bar. Zer da hemen oso importanteak edo, errubrikan, ba, berriro aurkezpenak, ba, ea gauzak ez zuzen egin diren, ea ondo azaldutak eta ondo garatuta, baina ere, azkenengo zer, azkenengo iten baloratu, eta ebaluatu egin behar zuten zen, taldeko lanaren antolak eta taldekidek bakotxaren parte hartzea. Horre esan nien kontrolatzeko, ba, klaro, hiru dokumentu hauetan partekatuta zutenak, hor ikusten da historial, eta hor badau pista batzuk ea, guztiok parte hartu duten, zer egin duen bakotxak,
ea egon diren ez bakarrik nik arduratuko naiz hau lana banatuta kolaboratibo egiten, baizik eta baldin bada baten zuzenketa, hori da, la, eta gero ja bukatzeko, esaten didate, ba, ja, denbora bukatzen ari dela, ba, talde, bakotxaren taldearen autoevaluazioa. Horretaz ja apur bat Eugeniak hitz egin du, eta berdin. Prozesu hau osoa, zelan ebaluatu egin dute bebai, zelan egin duten ebaluazioak edo, hau ere, lotuta talde planarekin, pues berdin, galdetegi baten bidez, modu erraz edo dinamiko baterak edo, pasatu diogu eta hemen baloratu behar dute, talde planarekin lotuta zeuden gauza batzu, taldearen helburuak ea lortu duten, zein egin zuten, zein egin dute ba, bereziki ondok eta zerre ez, eta, bar, eta gero ja bidean. Bai, azkar, azkarregi edo, hauze izan da dena. Gara...